Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jaun zuekin, senideok, aitor izan humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakitula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak markatu ginean antzala dakiko bizitzara. Egin dezatzen otoitz. Izan dezakula beti jauna, zure izenarekiko begirunea eta maitasuna. Ez bai dituzu zure eskutik behin ere uzten, zure maitasunean sendo jarratu duzunari. Zure sena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta bere bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Genesis liburutik. Abram oso aberatsa zen hartaldez, zilarrez eta urrez. Abramekin zihoan, Lotek ere bazituen argiak, behiak eta oihan txabolak. Lurralde hura ez zuten aski, biak batean bizitzeko. Haien ondasunak handiegiak ziren eta ezin bizi zitezken elkarrekin. Horregatik, auzia sortu zen, Abramen eta Loten hartzaken artean. Garai hartan, Kanaandarrak eta Ferezearrak hartua zeukaten lurralde hura. Abramek esan zion Loti, ez begi, eztabaidarik izan gu bion artean, nire eta zure hartzaken artean, senideak baitera. Aurrean duzu lurralde guztia, behizi zaitez nigatik, zuk ezkerrera hartzen baduzu, nik eskuinera. Zuk eskuinera hartzen baduzu, nik ezkerrera. Lotek begiak jaso eta Jordan ibar oso ikusi zuen, ur ederrak zituena. Jaunak Sodoma eta Gomorra erraustu aurretik zen. Jaunaren baratzea Zirudien edo Egipto herria. Lotek Jordan ibarra aukeratu zuen beretzat eta eguzkia beratu zuen. Horrela bereizi ziren elkarrengatik. Abram Kanaango herrialdean gelditu zen, eta Lot ibarreko hirietan, bere oihan txabolak Sodomaren zituena. Sodomarrak gaiztoak ziren eta pekatari handiak jaunaren aurrean. Jaunak esan zion Abrami, Lot harengandik bereizi ondoren, jaso begiak eta zauden lekutik begira, ipar eta hegoaldera, eguzkialde eta mendebaldera. Ikusten duzun herrialde guztia zuri emango dizut eta zure ondorengoei betiko. Zure ondorengoak lurreko hautsa bezala egingo ditut. Lurreko hauts ikorrak zenbatu dezakeenak, zenbatu ahal izango ditu zure ondorengoak. Zoaz eta ibili lurralde honetan batera eta bestera, zuri eman behar duzutetan. Bere oihan txabolak hartuta, joan zen Abram eta Hebronen eta Mamreko hartalian gelditu zen eta han aldare bat eraiki zion jaunari. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Jauna, nor egon daiteke zure txabolan? Jauna, nor egon daiteke zure txabolan? Akatsi gabe eta zintzo egina, bere artean egia dioena, bigainez inor beltzen ez duena. Jauna, nor egon daiteke zure txabolan? Urkoari gaitzik egiten ez diona, auzokoa lotxagaren uzten ez duena. Jauna, jauna zuekin, Jesu Kristoen evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikasleei, ez eman zakurrei santu dena,
ez bota harribitxirik zerriei hankapean erabili ez ditzaten, eta zuen entzulirik hozka ez zaitzaten. Egin besteei, haiek zuei egitea nahi zenuketen guztia, hori da legea eta profetak. Sar zaitezte, ate estutik, ate handia baita, eta bide zabala heriotzara daramana, eta asko sartzen dira handik, baina bai estua dela atea, eta bai meharra bidea bizitzara daramana, eta gutxi dira ura arkitzen dutenak, jaunak esana. Gaurko evangelioan, Jesusek hiru gauza adierazten dizkigu batez ere. Eta egia da beti evangelioak esan genezake guk zenbat eta gehiago hausnartu, zenbat eta gehiago evangelioan barneratu, orduan eta gauza gehiago adieraz dezaizkigukela. Baina nik behintzat hiru aipatuko ditut gaurko evangelioan agertzen direnak. Lehenengoa, Jesusek gauza santuak bereiztera, estimatzera, errespetatzera deitu digu. Behin baino gehiagotan ikusten dugu, Jesusek gauza santuei ze errespetoa eduki behar digun nola erakusten digun. Oso gutxitan ikusten dugu Jesus haserre evangelioan, oso kasu gutxi dira. Beti Jesus ikusten dugu hitz goxoak erabiliz, maitasunez, karidadez, gertutasunez, konprentsioz betetakoak. Oso gutxitan ikusten dugu haserre. Eta haserretzen den gutxi horietan ez dugu pentsatu behar guri gertatzen zaigun bezala. Nervioak galdu eta ezinbestean haserretu zenik Jesus. Berak ez zuen guk dauzkagun esan genezake muga horiek. Jesusek eta aldi gutxi horietan haserretzen delarik batez ere azpimarratu nahi du gauza bat oso importantea dela. Eta batez ere nik bi aipatuko dituzke behin bere ikasleek hautxo batzuk inguruan zeudela, hautxo haiek usatu zituztenean, kanpora bialde izan zituztenean agertzen zaigu Jesusek haserre eraso zela ikasleei esanez, utzi aurrei nigana etortzen. Berak garbi utzi nahi zuen, denek zaukatela eskubidea bere inguruan egoteko, bere hitzak entzuteko, eta oso bereziki txikiek, aurrek, behartsuek, kanpotarrek, horregatik haserre egin zien bere ikaslei. Beste baten ere, tenploan saltzaileak gauzak saltzen eta oihuka eta dirua egiten eta seguru asko erdi lapurretan ari ziren hortan, baita ere Jesus haserre agertzen zaigu. Eta esaten die nire aitaren etxea errespetatzeko jangoikoaren etxea errespetatu behar zela. Bi horietan ikusten dugu. Eta gaurkoan lehenengo esan genezake ideia agertzen zaiguna, hoxe esaten dugu, ez bota harribitxirik zerriei, ez eman zakurrei santu dena. Batez ere guri nolabait ere ulertarazten digu gauza santuak errespetatzen saiatu behar daukagula. Bigarren gauza, gaurkoan agertu zaiguna da, Jesusek askotan egiten duen bezala, kontzertu bikain bat esan genezake gure eguneroko bizitzarako balio diguna. Esaten dugu, egin besteei haiek zuei egitea nahi zenuketena. Pentsatu behar dugu, atzokoan esate baterako Jesusek esaten zigun, guk besteekin erabiltzen dugun neurria juzkatzean erabilia izango dela gurekin. Gaurkoan esaten dugu beste egiteko, beste guri egitea nahi genukena. Batez ere Jesusek nahi du saia gaitezela besteekin onak izaten, konprentsioak, maitakorrak, ulerkorrak, karidadez betetakoak, errukiz betetakoak. Guk hala nahi dugu besteak
egin dezatela gurekin besteek modu hortan trata gaitezela. Eta nahi du Jesusek gu ere saia gaitezela besteekin modu horretan jokatzen. Bestetan, are gorago jartzen digu, mistonak esaten digu, jangoikoak maite zaituzten bezala, edo nik maite izan zaituztenan bezala modu horretan esaten digu gorkoan, guk ulertzeko modu, guk besteek guri egitea nahi duguna, nahi dugu laguntzea, nahi dugu ulertzea, nahi dugu markatzea, guk hori beste egiten saia gaitezela. Eta hirugarren gauza, eta azkenekoa gaurkoan Jesusek adierazi diguna da, ate estutik sartzen saia gaitezela. Batzutan interpretatu izan da, modu esan genezake, zorrotz xamarrean esan ez bezala Jesusek hitz hauekin, esan edu gutxi salbatuko direla eta asko kondenatu. Baina holako interpretazio bat ez da koherentea evangelioarekin. Eta ez dezakegu pasarte txiki bat hartu eta bere bakarren horretan interpretatu gaineko evangelioko orrialde guztiak kontutan izan gabe. Eta Jesusek garbi utzien izan dugu eta beste ezer baino garbiago jangoikoa errokitsua eta ona dela. Eta jangoikoaren borondatea gure zoriontasuna eta gure salvazioa direla. Horregatik, hau modu egokiagoan ulertzen dugu, pensatzen badugu Jesusek gonbidatzen gaituela umiliak izatea. Ate estua eta bide txikia batez ere horrek gogorazten digu umiliak izan behar dugula. Arrokegiaren bidetik, sogarriaren bidetik, pentsatzen badugu beste eta jangoikoaren eta inoren beharrik ez daukagula, edo beste bat askoz gehiago berala ez goaz bide honetik. Humiltasunaren bideak eta sentzilloak izatea eta batez ere aitortzea jangoikoaren premia daukagula, horrek eramaten ditu salvazio eta bide zuzenetik. Eskatzen dugu bada Jesusi bere hitzek argitu ditzatela gure biziak eta gure pausoak. Eta egin ditzagun orain gure eskaiak. Eskatuko dugu gaurkoan ere ospatzen dira, batez ere Ingalaterran, bi martiri, San John Fisher eta Santo Tomas Moro. Eskatuko dugu bereziki kristauen batasunaren alde, haiek anglikanismoaren, batez ere Enrique Zortzirrena erregearen martiriak izatu ziren, eta eskatuko dugu berriz ere kristau guztiok bat egin egon gaitezen. Jesus hartzaile zela aitortzen dugun guztiok hartalde bakarra osa dezagun eskakizatzen duen jaurari. Eta gure hilakoak ere gogoan egongo ditugu, gaurko meza santuan bereziki kontutan izango ditugu Martin Arezurieta, Jose Javier Ayerdi eta Jesus Mari Martinez. Jaunak bere baitan hartu eta handik gurean egin dezaten eskabezailean jaunari. Entzun aita hona, bihotzez egiten dizkizun eskakiak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Onar jauna, bakezko eta gorespenezko oparian
eskerrak jakoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen honai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jango ikoan guztidun beti ereko hori. Ona zeralako egin zenuen gizakia, eta bere erruz galduta zegoena, erosi egin zenuen errotiz berderik Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beroren bitartez, aineguek zure handitasuna goresten dute. Espiritu doan zuen zuri jauzten zakur egiten. Oztasunerak gaititu zerutak guztiak ekartzen. Onar ezazu jauna, haien gorestunekin bat egin ditzagula duk ere gure kantu dutxak. Hau da, siritxmenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta bizkuera gogoratuz, biziaren ondia eta salbamenaren kaliza eskeitzen bizizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarritzari onartu egin zutako. Eta baina eskatzen zugu Kristoren gorputzokolak hartzen ditugu, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoa izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan, eramazu maitasunera Frantzisko gurita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta izan guztiekin batean. Gogoa izan jauna bizteko itxaropenean ondian gure senideak, bereziki, Martin, Arizkieta, Jose Javier Erendi, Jesus Martinez, eta itako guztiak anitzatzen zure orpeinean. Errupezak bizkindua den guztio betiko bizitza egitxe ezagun, jangoikoaren ama Maria doaksuarekin, San Jose Eslarekin, apostolu santuekin eta gizari guztietan, zure adizide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun, Jesu Kristo zure
jainkoikoaren bitosa, zuk entzen duzu. Ona hemen jangoikoaren bitosa, ona munduko bekatuak jentzen duena, zoriontsuak jaunaren egitea.
egin dezagun otoituz. Kristoren gorputz santuaz eta odol baliosuaz jabitu gaituzu jauna, egizu misterio santu honetan parte hartzeak ekarte zaigula egiazko eroskena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikaz zaitzatela